Ni amikusekoa naiz, Donapaulekoa, nire herria da. Eta hemen gure kulturgunea da, amikuseko eta Donapauleko kulturgunea da. Horregatik, plazer badut hemen lan egitea. Bada espiritu bat, fraidetegi espiritu bat, eta lehen bazen hainiz animazio hemen, eta nahi nuke orain egin berdin, animazio hainitz, bisita gidatuak, komentatuak, erakusketak, estrenaldiak ere, kontzertuak, ikuskizun desberdinak. Bada posibilitate hainitz hori antolatzeko eta gune hori bilaka dezan artistiko gune bat. Toki hau Frantziskanoen etxea deitzen zen, Donapaleuko jende adin batetakoek pixka bat hola deitzen dute betidanik, eta orain bideak, espaz bideak edo bideak izendatzen da, kultur gune bat nahi dugu bilakadadin toki hau, bizi kultur batekin. 2013 ez dakitsu sentzoin urtez, urte horietan Donapaleuko herriak erosi zuen toki hau, eta hainiz obra eginak izan dira. Geroztik da bideak kulturgunea eta Donapaleuko herria da toki hunen jabe. Saiatzen naiz urte honetan, nahasi stiloa gai ezberdinak eta publiko din dezan hemen begiratzeko erakusketak. Egin adibidez argazki erakusketak, baita ere tindulan erakusketak egun bezala. Hemen aurkezten dutan erakusketa deitzen da gorputzi eskorrak. Obra horiek dira gorputzaren ikuspundu desberdinak eta bere mugimenduak, orduan barne eta kanpo begirada bat, eta holako joandinak dira gorputz horren barnetik eta kanpotik ikusten aldiren gauzak. Erakusketa hortan gomita berezi bat egin dut, Ouan Txuzi bikotea, beraz, Joana eta Didue Etxeberrik erakusten dituzte haien kostuma sorkuntzak. Oartu gira erakusketa instalatzean Ouan Txuzirekin, beraz, gubien unibertsuak ongi elgar topatzen zutela azkenean gune ederruntan, eta konten gira. Ez dut ahantzi nahi, hemen gure gunean badugu gure kapera, orain gure auditorioa da. Posibilitatea egitea bilkur nagusiak, kontzertuak, ikuskizunak, antzerkiak. Gune hortan, bada bidea kulturgunea, baita ere bada turismo bulegoa. Kanpotiarrak ere diten dira hemen bisitatzeko Donapaule. Horregatik badugu publiko zabal-zabala. Donc il est en fait sur un ancien couvent de moines franciscains. Donc certains d'entre vous ont peut-être connu justement des moines. On connaît peut-être le site avant justement l'espace culturel. Oui, ça vous évoque des souvenirs, je pense. Et parce que ça a changé quand même. Aurrentzat,
eskolentzat, adibidez egin dut hainitz tailerak Dona Pauleko ikasleekin. Adinekoak ere, posible da egin bisita egitea hemen erakusketak ikusteko, eta gero asaskali tipi bat hemen egiteko, kalaustran adibidez. Eta badugu ere rolategi bat ere. Baratze hau, baratze berezia deitzen da, badira lore eta arbola eta hemengoak ez direnak, nahi baduzu, beste herri alde batetat urgunetik karriak direnak, eta jendea jindita ikeunat kurritzerat, puska bat itzalean egoite da. Donc il faut savoir que c'était un lieu qui était très ouvert, très animé. C'était un lieu qui soutenait beaucoup la langue basque. Donibane Garaziko zaharretxea dinda hemen, bisita bat egiteko, erakusketak begiratzeko eta gero gosari bat partekatzeko hemen kalaustran. Dona Pauleko zaharretxea egin du ere itzuli bat. Amikuseko elkarteak ere, adibidez Loisir Amitié edo Foyer Rural denena egin dute ere itzuli bat hemen begiratzeko gunea. Eta ere, sakontzeko gai bat, edo erakusketa, edo Dona Pauleri buruz, edo historiari buruz, Jondonin Jakobari buruz. Lehen aldia da hemen erakusten dutala, ajera biziki goxoa ukan dut, zinez leku biziki berezia da, kanpoko parke hori biziki edera da, eguna pasatzeko goxoki zinez aproposa da. Mujuak ahizkoak dira, beraz, maiten dut, arte erakusketan egiteko baloratzen duela hainitz lana. Etxe hau importanta da Dona Paleuko, importanta da bizi bat balin badu. Elkar lanak nahi genituzke eman, puska bat historia mailan, emigrazione mailan, Dona Paleuko eta nahi genuzke Dona Paleuko argazki zaharrak, historiari lotuak diren artxiboak, horiek oro nahi genituzke eskuratu, Dona Paleuko jendeari eskatu eta hemen eskuratu eta hemen ezagri artxibotegi baten egiteko, nor edo nork nahi balu ikerketa bat egin, zakit gaztek adibidez, tesis bat egin, horako gauzak, hemen ukan ezazten gauza artxibo horiek oro eta tokia lanean hartzeko. Nahi nuke egin Franziskanoak bezala, leku zabal-zabala, ide-idekia, denentzat, eta gainerat kitorik da hemen sartzeko. Gule animazioak ere kitorik dira, participazio libre da. Eta nahi nuke hori bultzatu gure gunean eta eman kultura hemen barnekaldean.